Eta Alsasun, urriaren 15eko goizaldean gertatutakoak ez duela terrorismoarekin ezer ikustekorik. Herriaren borondatearen ordezkariekin gaude gaur hemen. Hainbat talde politikotako ordezkariekin, edozein ideologiaren gainetik justizia eskatzeko beharra ulertzen dutenekin, hain zuzen ere. Eta aldi berean, oraindik egoeraren larritasuna ulertu ez duten beste talde politikoak animatu nahi ditugu haien oinarriak entzutera zeintzuk horietako asko eta asko Alsasuko gazteekin bidebagekeria izugarria egiten ari dela sinesten baitute. Bueno, orain dela gutxi jakin izan dugu, Auzitegi Nazionalak azkenean Altsasuko gertakariak, bueno, ba, epaituko dituela eta bueno, ba, Altsasun ikustut Altsasuarren gehiengo batek ez dago erabaki honekin ez dago erabaki horrekin ados. Nik uste dut hemen justizia egon behar dela eta azken finean gaur hemen eskatu duguna hori izan da, ez? Justizia kasu honetan egotea eta azkenean bueno, ba, gertaerak Iruñan epaitzea eta ez Madrilen Auzitegi Nazionalaren parte. Nik uste dut Altsasuko gertaerak terrorismo bezala kalifikatzea lekuz kanpo dagoela, horrela adierazi dugu baita ere Altsasuko udaletxean, Nafarroko parlamentuak baita ere horrela adierazi du. Quienes participaron en lo que fue una reyerta de bar, ahora es terrorismo, y desde luego lo que nos parece es desproporcionado y en este sentido lamentable la decisión de que se procese a través de la Audiencia Nacional con acusaciones tan graves como un delito de terrorismo, y por eso el amparo institucional tiene que estar ahí. Tenemos que volcarnos todas y todos los representantes públicos para denunciar este hecho. Emandako epaiaren gainetik beste bi zigor ere gehitu dira oraingoan, dispertsioarekin batera eta urruntzarekin batera, hiru gazteen banaketa eta toki desberdinetan egotea. Hori gure balorazioa dudarik gabe penagarria da. Onartezina da eta hemen gaude babesa emateko familikoei, Altsasu herriari eta antzeko egoeretan dauden guztiei.